Busturialdeko gizarte zerbitzuen mankomunitatea kulturarteko bizikidetza sustatzeko helburuarekin ipuin mundua Ukrainar estepatik izeneko programa berri antolatu du ama herrietako umeekin. Gaur egun Euskal Herkideko autonomikora heldu diren hainbat etorkin, Ukrainatik etorritakoak dira, Europar kontinentearen herrialde hau ezaguna da gure artean, Hori dalata, busturialdeko gizarte zerbitzuen mankomunitateak ama bostu udalekuta udaleku ludoteketan garatuko den ipuin mundua Ukrainar Estepatik programa antolatu du. Kultura arteko tasunean lana egitea da helburua lau eta ama urte bitarteko umei zuzenduak eta eskualdeko ludoteketan eginda azken amaika urtetan. Aurreko ediziotan, bost kontinenteak izan ziren programaren ardatz, 2000 amazazpitik aurrera munduko ipuinak izango dira ekimen berezionen honen, aitzakia. Ukraniar kultura, bertako iturak eta ipuñak izango dira protagonista. Bestalde, beste helburuetako bat, mankomunitatea osatzen duten herrietako eizialdi eskaintzan kultura arteko tasuna lantzea da, 2000 amazortzian, amalau udalerritako berreundairurok eta zazpiumek hartu zuten parte.